Trama bat ukitu beltzekin, edo mugako novela esango litzateke gehien bat, ez? Hau da, drama bat eta hor, baina, bueno, egia da gertatzen direla, tiroak daude, labankadak daude, drogak daude, poliziaren beldurra dago, lapurretak daude, beraz, novela beltzaren gauza asko bat ditu behintzat. Ez da bat oso argialaren novela beltzaren, igual mugako novela bat edo izan liteke. Gero ze gehiago, lantegia erabili dut testu inguru bezala, ez? Saioak esan duena, ez? Hemen tradizio handia dauka Euskal Herrian, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan lantegiak, eta hala ere ez da gehiegi erabili testu inguru bezala historiak sortzeko, edo fikzioan, edo... Eta nik uste dut, berez, testu inguru oso egokia dela, ez? Eta hori, batez ere gizarte kritika edo daukaten novelentzat eta baita ere novela beltzentzat, ez? Nik uste dut orain krisiarekin, nolabait langabeziaren harira eta presentzia irabazi duela gai bezala eta baita ere, eta... Orain igual novela gehiago ateako dira, ez? Testu inguru horretan edo behintzat lantegi ingurukoak, baina lehen behintzat oso bitxia da, ez izatea hemen tradizioak izan dute basarriek eta arrantza munduek. Baina horiek behintzat modu tradizionalean desagertu egin dira. Berriz industriak tradizio handia izan du, segerak izan duen bezala, eta adibidez, Elgoibarren museo bat dago, makina erramintarena, eta... Egun urte baino gehiago ituzten makinak daude bertan, eta ere, oraindik ere indarrean dago, jende asko industriak egiten duran, eta horrek ez du islarik literaturan, ez euskal literaturan, eta ez nik uste dut inguruko literaturetan ere. Gero, zer gehiago, novela beltza denez, novela beltzaren helburua, edo helburutako bat da gizarte kritika eta baita ere, novela beti, ez bakarrik beltzak, bizi duen gizartea islatu egiten du, ez? Eta alde horretatik ere, nik uste dut importantea dela, industria mundua hartzea, ez? Industria munduak badu presentzia eta badu garrantzi asko gainera, gaurko gizartean, gaurko ekonomian, eta baita ere gaurko kulturan ere esango nukenik, ez. Gero bestalde, krisi egoera ere, novelak beti bizi dugun gizartearen eredu direnez, krisi egoera ere novelan agertzen da. Ez igual ez da ardatzen nagusia, novelaren ardatzen nagusia, baina beti dago horrate joka edo burua agertzea, edo hor dauka, ez. Eta hori ere novelan agertzen da, ez. Bestalde, beste gauza bat da, kasu honetan protagonista emakume gazte bat da. Normalean nire noveletan eta novela beltzetan gehienetan gizonezkoak izaten dira, ez? Ez da, igual biolentziarako edo joera edo arrastasuna handiagoa daukagulako eta horrek novela beltzaren tramak igual sinesgarriago egiten dituelako. Hau ere azkenengo hamarkadetan zorionez aldatu egin da eta batez ere emakume askok idazten dutelako novela beltza eta normala denez protagonistak emakumeak aukeratzen dituztelako normalean ez beti, baina hori ere bai esan nahi nuen. Gero gizarremanak agertzen dira, gizarremanak modu askotakoak, langileen artekoak, langileak euren buruzegiekin dauzkatenak, baina baita ere batez ere familia harremanak eta oroar jendearen harremanak, ez? Hori ere novelan dago. Gero beste gauza bat da, novela poliziakoetan, novela beltzetan asko egiten dela zerbait informazio satiren bat eskutatu bukaeran ateratzeko, horrela indar gehiago edo izan dezan bukaerak, klimaksak edo. Hemen ez dago horrelakorik, hemen ez dago zer eskutuan, hemen dena argi eta garbi dago hasieratik eta argumentua arazoa sortzen dira, noski, novela da, novela beltza baita ere, baina arazoak sortzen ditu batzuen eta besteen erabakiak sortzen dituzte arazoak. Normalean batzuen eta besteen asmoak talka egiten dutenean sortzen dira arazoak, eta baita ere alabeharrak ere hemen garrantzia handia dauka eta nahiko iluna da. Baina horregatik ere ez dago gaiztorik, ez dut uste bintzat gaiztori dagoenik, personajeak euren alde hon eta txarrak dituzte eta baliteke batzuk ere baki okerrak hartzea. Baina, hori ez, denak dira nahiko gizatiarrak edo empatia sortzeko aukera
izan dezan irakurreak, eta, bueno, nik bestelako personajerik ezagutzen ez dudalako, ez da errekabean ere, esan nahi dut. Ba, inor ez da erabatu nahi, bera gaiztu, ez. Eta, bueno, azkenengoa komentatzeko aldetik, hori, personaje batzuk igual aukera bitxiak hartzen dituztela novelan zehar, baina euren izaerekin koherenteak diren aukerak dira beti. Ez usteak egotekotan, euren izaerekin koherenteak diren erabakiak hartzerakoan gertatzen direla. Bai, makina bat erosteko